Arratsaldeon ikusle ongi etorri bertan berri albisteira. Gaur maiatzak 17, asteartea da, eta hauexe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburu nagusiak. Carmen Alvaren dimisio eskatu du Nafarroako parlamentuak. Ekin erakundeko beste 9 lagun epaituko dituzte gaurtik hasita. Dispertsio politikoak eragindako istripu berria salatzeko elkarretaratze egin dute PP-ren egoitzaren aurrean. Iruñeko sexu erasoko ustezko 2 erasotzaile espetxeratu dituzte. Sexu erasoen aurkako manifestazioa deitu dute larunbaterako arratsaldeko 6etan Golem Zinemetatik. Euskarazko 2 aurreskola berrien irekiera ez atzeratzea espero du Iruñako udalak. Erreforma fiskalak 1,6% gehiago biltzea albidetu du. Osasunbideak 4 urtez luzatuko du Opuseko klinikarekin duen akordioa. Beste telebista seinale batzuen legezkotasuna aztertuko du Nafarroak. Radio Unibertsitate Navarrak Euskal Herria Irratiaren frekuentzian emititzeari utziko dio. Euskarazko interneten egun ospatuko da gaur Iruñan lehenengoz. Albisteekin hasteko, Carmen Alba, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariaren dimisio eskatu du Nafarroko parlamentuak. Testu bat onartu dute, Geroa Baik, EH Bilduk, Ahal Duguk eta Ezkerrak, Espainiako ordezkariaren jarrera salatu eta elkartasuna adierazi diote Mikel Zabaltzaren familiari. Mikel Zabaltzaren omenez egindako pintaketaren inguruan Espainiako gobernuko ordezkaria den Carmen Albaren jarrera salatu du Nafarroko parlamentuak. Torturaren aurkako eta Mikel Zabaltzaren aldeko murala kentzeko eskatu zion Pere Garaian Albak Agoizko udalari eta orain bozeramaileen batzordeak bere dimisio eskatu du. Geroa Baik, EH Bilduk, Podemosek eta Izquierda Ezkerrak babestu dute dimisio eskaera hori. PSN abstenitu da eta UPNek eta PPek kontrako botoa eman dute. Onartutako adierazpenaren arabera, Nafarroko parlamentuak erabat gaitzesten du Carmen Alba Espainiako gobernuko ordezkariaren jarrera, torturaren aurka egindako salaketa isilarazten saiatzeagatik. Era berean babes eskaini diote Zabaltza zenaren senitartekoei eta Agoizko udalari. Biktima guztien alde ariko direla ere jaso dute adierazpen horretan. Eta politika kontuekin jarraitu, zekineko beste 9 lagun epaituko dituzte gaurtik hasita. Tartean, Rosa Iriarte, Eneko Konpainz eta Josi Aldasoro Nafarrak, eta kokide izatea leporatzen die fiskalak. Gogoratu, pasaren apirilaren 14an ere, ekineko beste 5 kide epaitu zituztela eta fiskalarekin akordioa erdiestea lortu zutela. Auzitegi Nazionalean gaur hasiko da ekin erakundeko 9 kide horien kontrako epaiketa, eta kokide izatea egotzita 8/2013 sumariopean. Ugaitze Lizaran, Rosa Iriarte, Anie Aizariz Navarreta, Eneko Konpainz, Jose Aldasoro, Egoitz Garmendia, Urko Asier Ayerbe, Erika Bilbao eta Sandra Barrenetxea eseriko dira gaur auzipetuen aulkian. Fiskaltzaren arabera ekineko zuzendaritzako kideak ziren auzipetutakoak eta talde armatuaren aginduetara zeuden. 9 urteko espetxe zigorra eskatzen du fiskalak auzipetuetako 8rentzat. Elizaranentzat berriz, 12 urteko kartzela zigorra eskatu du, talde armatuan berriro sartzea astungarri gisa gehituta, eta haren aparatu politikoko kide izatea egozten dio guztiei fiskalak. Akusazio idatzean fiskala jasotzen duenez, KAS erakundea ordezkatzeko sortu zenekin, eta haren aginduetara Ezkerra Abertzalearen zuzendaritza gisa aritzeko. Epaiketan akordio erdiestea arrazoizko irtenbidea litzatekeela esan zuten joan den astean auzipetuek prentsaren aurrean egindako agerraldean. Apirilaren 14an ekineko beste 5 kide epaitu zituzten eta horiek akordio erdietsi zuten fiskalarekin. Zigor eskariak 8 urtetik bira murriztea adostu zuten. Akusatuek indarkeriari uko egin zioten eta eragindako sufrimenduagatik terrorismoaren biktimei kalte ordaina emateko borondatea agertu zuten. Eta Etxeratek elkarretaratze egin du PP-ren egoitzaren aurrean, dispertsio politikoak eragindako azken istripua salatzeko. Euskal preso politiko baten senideek istripua izan zuten bizitek derrigortzen duten ibilbidean zehar. Ez biharra larun batean izan zen eta honekin, hiru dira dispertsio politikak urte honetan eragindako istripuak. Istripua salatzeko eta eragindako pertsonei elkartasuna adierazteko elkarretaratze egin dute Iruñan PP-ren egoitzaren aurrean.
Etxeratek gogorarazi du, hil honetan, 27 urte betetzen direla dispertsio politikaren aplikazio sistematiko eta orokorretik. Bereziki, Euskal preso politikoen senide eta lagunei zuzendutako salbuespeneko politika bat, eta orokorrean presoen ingurumaria afektibo osoari eragiten diona. Kartzela politika honen ondorioa konponezina direla gerian geratu da pairatzen duten pertsonei dagokionean eta dagoeneko 16 biktima eragin dituela gogorarazi nahi izan dute Etxerat elkartetik. Era berean elkarteak gogorarazten du politika hau mantentzearen alde dauden alderdi politiko guztien ardura bere ondorio guztien gainekoa dela. Iruñeko sexu erasoko ustezko bi erasotzaile espetxeratu dituzte eta hirugarrenaren bila dabil oraindik polizia. Bi astean bi sexu eraso izan dire Iruñeko Donibane auzoan. Igandean izan zen bigarrena San Roke kalean goizeko 3:15 gutxi aldera. Hiru dira ustezko erasotzaileak, lehen biak espetxeratu ditugu. Guardiako epaileak Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak jakinarazi duenez eta hirugarrenaren bila ari da polizia. Atxilotuek 26 eta 21 urte dituzte eta biktimak berriz 20 urte. Donibaneko herritarrek gertatutakoa salatu zuten atzo arratsaldean egindako agerraldian. Iruñeko udaleko eta Nafarroako gobernuko ordezkari zenbait ere joan ziren bertara. Joseba Siron, Iruñeko alkateak bestalde gertaerak salatu eta azaldu du berriz alakorik gerta ez dadin alegin guztiak egingo dituztela. Gertakariak gaitzesteko elkarretaratza egin dute gaur eguerdiko 12:00 udaletxe plazan. Iruñeko udaleko eledunen batzordeak herritarrei eskerrak eman dizkie ustezko erasotzaileak atxilotzen laguntzagatik. Izan ere, erasoa gertatzen ari zela udaltzaingoari deitu eta haiek iritsi bitartean ustezko erasotzaileetako bat harrapatzea lortu zuten. Bigarrenez, eginiko deskribapenak alaber ura auto artean antzemateko balio izan zuen. Eta sexu eraso hauen aurka manifestazioa deitu dute larunbaterako arratsaldeko 6:00 Golem zinemetatik abiatuta. Asteburuan gertatutako sexu erasoa salatzeko elkarretaratze egin zuten atzo. Sexu erasorik gabeko auzo bat nahi dutela aldarrikatu dute berriz ere herritarrek. Sexu eraso horiei erantzutea beharrezkoa dela eta kalera atera behar dela azpimarratu dute elkarretaratzera hurbildutako herritarrek. Hau salatu asmoz, larunbatean arratsaldeko 6:00 Golem zinemetatik abiatuko den manifestaziora deitu dute herritarrek. Eta aurrera jarraituko dugu albisteekin. Euskarazko bi aurreskola berrien irekiera ez atzeratzea espero du Iruñako udalak. Abuztuaren 16 hori da aurreskolen irekiera data. Ordurako gatazka konponduta egotea nahi du Iruñeko udalak, are gehiago Donibaneko eta Printzaren Arreseko bi zentroak euskaraz aritza aurreikusi du. Izan ere, hizkuntza eredua aldatzaren kontrako legiteak biderik ez duela eginen pentsatzen du udalak. Iruñeko udaleko eledunen batzordean proposamen bana aurkeztu zuten atzo PSN-ek eta UPN-ek. Gazteraniaz izan daitezen 0 eta 3 urte arteko bi zentro horiek. EH Bildu Geroa Baikarantzadik eta Ezkerrak ez zituzten onartu. UPN-eko Enrique Maiak udaltaldeak gauzak gaizki egin dituela esan zuen eta PSN-eko Maite Esporrinek esan zuen azkar eta itxumustuan egin dutela prozesua eta horrek kalte konpongaitzak dakarzkiela. Eta ekonomian dugu albiste orain, erreforma fiskalak 1,6% gehiago biltzea albidetu duela azaldu du Mikel Aramburu Ogasun Kontseilariak. Ekonomia azteko eta zergengatik jasotzen den dirua nabarmen azteko denbora gehiago beharko dela nabarmendu du Mikel Aramburu Ogasun Kontseilariak. Alegia, erreforma fiskalak ahalbidetu du 1,6% gehiago biltzea pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren bidez, baina diru sarrerak nabarmen igotzeko epe luzeagoa behar dela azpimarratu du. Eta Osasunbideak 4 urtez luzatuko du Opuseko klinikarekin duen akordioa. Hitzarmena berritzea beharrezkoa eta bateragarria da zerbitzu publikoen hobekuntzarekin. Bestela Osasunbideak berehala laguntza mediku guztiak bere gain hartuko balitu etzen gai izanen premia handiagoa duten gaiei erantzuteko esaterako itxaron zerrendei. Dena dela, denbora pasa ahala zerbitzu guztiak eskaintzeko asmoa du Osasunbideak eta ari da pixkanaka eskumenak eskuratzen. Sistema publikoaren egin beharra izanen da osteoporosia artatzea orain. Esparru
hitzarmenak hainbat arlo barne bilduko ditu besteak beste unibertsitate klinikan, baina sistema publikoaren eskemari jarraiki hartatutakoaren historia automatikoki osasunbidearen sistema elektronikoan sartu eginen da. Esparru hitzarmenaren karietara trasplante bat behar duten pazienteek edota jada jaso dutenek opuseko zentroan bertan segitu ahalko dute eta funts publikoek ordainduko dute tratamendua. Era berean, sistema publikoa kartatzeko gaitasunik ez duen gaixotasun zehatz batzuk ere, bide pribatutik sendatuko dituzte. Eta komunikabideak ditugu izpide orain. ETB-ren seinalea eten eta gero, Nafarroako kontseiluak beste telebista seinale batzuen legezkotasuna aztertuko du. Besteak beste, Aragoiko telebista Nafarroan emititzeko araudia eta ETB Kantabrian eta Errioxan emititzea ahalbidetzen duen araudia. Euskal Telebistaren emisioa eten ostean, Nafarroko kontseiluak Aragoiko telebista Nafarroan emititzeko araudia, naiz ETB Kantabrian eta Errioxan ikusteko legedia aztertuko ditu. Hala eskatu dio Foru Parlamentuak Ainhoa Aznarez presidentearen bitartez, EH Bilduk, Podemos Ahalduguk eta Izquierda Ezkerrak onartutako eskaera baten ondotik. Bestalde, 2015ko azaroaren 14tik aurrera, ETB-k egindako egokitzearen legezkotasunari buruzko agintuaren xetasunak biltzen dituen dokumentazioa eskatuko dizkio Nafarroko Parlamentuko mailak Industria Ministerioari, Espainiako Gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzari eta Foru Gobernuari. UPN-eren gobernuak 2015an salatu zuen, ETB-k baimenik gabe erabiltzen zituela seinalea zabaltzeko kanalak. Salaketa hori aintzat hartuta, Industria Ministerioak ETB-ren seinalea Nafarroan eteteko agindua eman zuen. Maiatzaren 8az geroztik ezin daiteke ETB Nafarroan ikusi. Eta komunikabidekin jarraituz, Radio Universidad Navarrak Euskal Herri irratiaren frekuentzian emititzeri utziko dio bihar bertan. Hemendik antzinera internet bidezko irrati bihurtuko da. Nafarroko Unibertsitateak ohar baten bidez jakitera eman duen bezala, internet bidezko irrati bihurtuko da Radio Universidad, epaiaren aginduz FM-en emititzeko lizentzia galdu ondoren. Hala ere, lizentziarik ez izan arren, azken hilabeteotan emititzen jarraitu du Radio Universidad de Navarrak, eta are gehiago, epaiari baimen eskatu zion horretan jarraitzeko gutxienez ikasturtea bukatu arte. Aintzat hartu gabe, Euskal Herri irratiari eragiten zion kaltea. Orain erabaki honetan, atzera egitea erabaki dute. Unibertsitatetik azaldu dutenaren arabera, proiektu honetan lanean ari dira azken bi urteotan eta dena presa izan nahi dute helduden ikasturte hasierarako. Irrati honetan ikasleak eta irakasleak ez ezik profesional oro ere gonbidatua dago parte hartzera. Aste azkenean, hau da bihar, arratsaldeko 8etan eten eginen dute emisioa. Eta albistekin bukatzeko, gaur arratsaldeko 6:30etan euskarazko interneten egun ospatuko da lehenengo aldiz, Katakrak aretoan. Katakrak aretoan ospatuko da euskarazko interneten egunaren lehen edizioa arratsaldeko 6:30etik aurrera. Ana Oiok, Nafarroko gobernuko bozeramaileak irekiko du ekitaldea eta jarraian, .eus fundazioko kideek eta euskaltzaleen topagunekoek hitzartuko dute euskarak interneten eginiko bidez mintzatzeko. Jarraian etorkizunari begira jarriko dira, etortzen dauden erronken inguruan hausnarketa egiteko. Saioaren amaieran euskararen alde topa egiteko aukera izanen dute bertan bildutakoek. Sarrera ireki izanen da, baina aldez aurretik izan eman beharko da domeinuak.eus webgunean. Eta hau izan da dena gorkoz, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde onuna izan. Eta orain nazioarteko albisteen berri izan duzuen mundura begiran, eta horren ondotik eguraldiaren iragarpena. Bertzerik ez, bihar arte.
Odeiak eta ostarteak nagusi Iruñerrian gaurko egunean, tarte batzuetan eguzkiak gogoz joko du, baina odeitsu egongo da momentu askotan ere. Iparraldeko haizea ibiliko da nagusi eta temperatura maksimoak igo egingo dira 20 graduetaraino gaur, minimak 7 gradutan mantentzen diren bitartean. Odeiak eta ostarteak baztan inguruetan ere, arratsaldean iparrekialdeko haizea nagusituko da eta temperatura maksimoak igo egingo dira 20 graduetaraino gaurkoan, minimak 8 gradutan ematen diren bitartean. Nafarroari dagokionez, giro eguzkitsua gaurkoa, naiz eta zerua erabat garbi ez geratu. Eguna B lainoarekin eta B odeiekin hasiko dugu, goizak aurrera egin ahala ostarteak irekitzen joango dira eta giro eguzkitsua eta odeitsua tartekatuko dira. Egunaren bigarren partean berriro ugarituko dira odeiak eta iparrekialdeko haizea ibiliko da. Temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik espero, 17 eta 24 gradu artekoak izango direlarik temperatura pikin bat igoz. Bihar, asteazkena, odei gutxirekin hasiko dugu eguna, baina goizean haizea ipar mendebaldetik finkatuko da eta arratsaldean odeiak ugaritu egingo dira eguraldia okertuz. Gaualdera baliteke zenbait lekutan euria uztea ere eta temperaturan ez da aldaketarik emango. Etzi ostegunean lainotuta egongo da eguraldia eta baliteke euri langarra egitea ere egunaren lehen partean. Arratsaldean ateri eutsiko dio orokorrean, baina egunaren bukaerara arte odei askorekin jarraituko dugu. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura apur bat jaitsiko da. La cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 9-4-303-303 telefono zenbakean. Aldakolanen lan vertikaletan espezializatuak gara, sarbide zaileko tekniketan adituak, esperientzia eta formazio tekniko zabala eta homologatua dugu. Gure zerbitzuak modu konbentzionalean, baina denbora gutxiagoan eta ekonomikoagoak dira. Aldakolanen, gure zerbitzura eta kalitatearekin konpromiso handia dugu. Bizita ezazu gure web orrialdea eta ikusi eskaintzen ditugun zerbitzuak. Urteko 365 egunak 24 orduz zure zerbitzura egongo gara. Aldakolan, zure lana errasten espezializatuak. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzen zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik, modu naturalenean.